Eguardion, txorinetarrok, eguardion zigoriturrieta. Berdin, Patre. Gustatzen gatzu gauza barrixak probatzea? Beti. Bai? Bai. Pero duzu nospaitz holan postren bat erromeroakin. Erromeroakin? Ez, bitu, postre erromeroakin. Holan, hoi bertan ez zaitotutzen ezer. Bitxu, nik besta, eta errezta hori irakurri nagoenean, esan nagoen, bitxu, zelako bitxia, eta horregatik ekarri dut, ze, bai, postriak ikusi itxuta bidez limoia eta albakakin. Bai. Edo mendakin bebai desente. Belarru zaintzuak ere biltzen dira, baina erromero egia da, beti, aragiekin, bueno, barazkiekin, edo zerinekin, baina, postrearekin, ez dut inoiz, zer da? Bauka, bere, oso zapore bere zixa, orduan, bueno, nik txokolatiakin eta laranjakin nahaziko. Ondo. Eta ingo bolako tartatxo bat, osagai, pila bat ikuste dituzun bezala, pausuak ugari, baina, bueno, joango gara dana poliki-poliki eitzen, eta pausos-pauso. Venga, kontau zeintzuk izan diren pausoak, eta honekin bukera emango digu urtarrilari. Bai. Lehengo erromeroa zuringoakin margotuko dugu, azukriakin nahasi, eta 8 orduz gordeko dugu leku lehor baten kurruskari egon arte. Kasolatxo baten esnegaina sumotelian jarriko gurinakin, laranja azalakin eta erromeroakin, eta irakiten hasi aurretik kenduko zutik. 8 orduz utziko infusionatzen. Eta ingou ur kurruskaria. Horretarako estia, jarabia eta azukria berotu ingou, labeko paper baten gainean zabalduko gainean urrak jartzen, 7 minutu erre labian, osten utzi eta gero apurtuko zati txikixetan. Gero hori aitzeko, ingou nahasi irina, azukria, gurina, limoi birrindura, ura eta gorringo bat. Orea bildu ingou, oskaion utziko ordu baten. Eta gero oinarrixa eitzeko, molde baten zabalduko ore hori, erre ingou 15 minutuz 180 gradutara, eta hotz dauenean jarriko betegarrixa. Betegarrixa eitzeko infusionatutako esnegaina berotuko txokolatiakin, gopor baten arrautza, gorringoak eta azukria ondo irabiatuko ditugu txokolatiakin nahasiz, eta 15 minutuan erreko tartan oinarrean jarriz. Tarta kakabautxakin eta erromero kurruskariakin zerbitzatuko dugu, ur kurruskariakin bebai, eta listo. Orduan hori, pausos pauso, joan gara itzen, eta lehenengo gauza izango da, hau, erromero kurruskaria. Hau berez, bakarrik apaintzeko izango da, hau da, tarta bukatuta dauenean, olako ostotxo bat jarriko kurruskari. Eta errezetian irakurri dut, hau, margotzen bodozu, betxo bolan, zuringoakin apurtxo bat. Zuringo gordin, holan, eta kalean utzi zuringoakin bakarrik? Hori da, zuringoakin eta azukriakin. Ez dakit apaintzeko bakarrik izango den edo jateko, gero probauko dugu. Bai, jateko, berez jatekoa, baina, niko lan zerbait, jendeari eman aldio, zuringoa, arrautzak gordinik, kalian ustea, hainbat ordutan, beldur pixkat, ez? Eta gizu, igual oskailuan. Glaseatuak eta egiten diranean gainean zerbaiten gainean, normalean beti kozinatu, labeko golpe bat ematen zai, ez? Eta alde hortatik bakarrik, baina gero ez dakit nola geratu, egia esan nik sekula entzun gabe neon nolako zerbait. Baitxu, probauko, ingo guk esperimentuak eben txorienen, ditzen dugu bezala, eta ona egoten bada, gomendatuko dugu, eta txarra egoten bada edo. Bihar ez bagatoz txorienera da, ez da argala betortze bada, berantzakoak ingatu behalako, besango dizu. Bueno, urrengoan, komeni da, agian, labean golpetxu bat emaio zuen, ero zuringoa pasterizatu, 60 gradutara, merenge italiarreitan da moduan, momentuz hementxe. Eta utziko hori esan dakoa, leku lehor baten, utziko estazu hortik, gordeko estazu. Hementxe, neurrian, hemen, geldi, tak. Eta gero, beste gauza bat beba ingo, denbora erungo dagoena. Bale, zein da. Eta izango da, esnegaina, olen apurtxo bat infusionatua. Orduan, erromeroa joango da dekorazio bezala, eta gero infusionatua esnegainan. Betegarri moruan ingo bolako txokolate krema bat, eta txokolate... Baina honekin, ez? Osa, esnegaina honekin ingo zu. Hori da. Karo, horrek izango da, erromero sabore horrek emango da. Hori da. Orduan, txokolate kremea honek aukiko da oinarri bezala esnegaina, bebai jarriko zau gurina, eta hemen, hau, urtzen danean, egingo zau, laranja azala eta erromeroakin infusionatzen utzi, 8 orduz. Orduan, esne horrek aukiko dau, erromeroan eta laranjan zapore dana. Gero horia txokolatiakin da. Egia da esan, hemen jendeari txokolate tarta bat eta belarru zaintzu bat erabili beharko denuko, laranja eta, ez dakit, menda ez, izango ziren horan, bururak gehien eroa lehenengo etortzen zaizkigun belarru zaintzuak ez. Laranja ero beti txokolateekin ondo geratzen da, eta menda ere, nola dira horiek galleta horiek ere txokolatin horiek,
Minde erosana. After Eight, horrek. After Eightak dira menda eta txokolatearen arteko nasketa bat, ez? Hemen txorienen egin genuen gogoratzen naiz. Zan, Ferran Adrian, familiko liburua, dauka liburu bat dela, lantaldea jaten duen, menuan jaten zuen errezetategia, ez? Eta bat zegoen oso erreza zala, zirela txokolate ostoak hartu, eta, uste, liburu urtako ez beste bateko, ez da girungo zan. Txokolate ostoak, txokolatea urtu, eta gero menda osto bat hartu, eta alde bat busti txokolate hortan, eta gero utzi gogortzen. Eta orduan geratzen zen, alde bat beltza txokolatearekin gogortuta, eta bestaldean menda ostoaren berdea, ez? Eta hora sartzean oso goxua zen benetan, eta kombinazio hori nahiko ohikoa da. Kasu honetan, erromeroarekin gaur probatuko dugu eta jakingo dugu ber. Aragitako eta horrelako barazkietarako ondo doala edakigu, baina ea txokolatearekin zer moduz geratzen den. Nik aitortuko zut, proba dutela, kosinatu baino lehen, Romero kurruskoariana ondikan ez da proba. Eta nabaritzen da Romeroan zaporea? Da, zapore oso leuna, azkenean, laranjak irabazten dutza presentzia, eta gero tartian be azukria eta txokolatia bebai badau. Orduan izango da olako, ez dakita oroitzapen olantxe txikitxo bat, txokolatiana, baina ez da hainbeste. Orduan, laranja, egin dut, patatak zuritzeko gaiu honekin, eta komeni da esartzia laranjan txurixa, ze horrekin godau, Pikastu egiten da zurixak. Mingotza da orduan. Honek emengotza beste zapore bat, holan igual txarraua orduan. Laranja, aukitzen dugunean, eina. Laranja osua, orduan, laranja zaporia naharitxuko da, ero. Laranja gainera handixa zen dago. Erra. Berez, hemen txauzutik kenduko dugu. Eta infusionatzen, ez? Ordu batzuk. Infusionatzen. Zema denbora hau, Patri? 8 ordu. 8 ordu, bale. 8 ordu hartuko da hau. Zapore, dana. Bale. Orduan ingo duguna, gero, ziurrenik, gaueko gaur eguna baino lehenago, bukatuko du postrea, o... Bai, ze pausuak aurreratuta ekarri ditut, eta... Bakizu. Betxu, hemen daukat, de hecho, hau, ez? Hola, infusionatu. Tramposoak zaeten. Hori zeba da, jendeak ez da, hori trampa da, ez. Ze hongo gara hemen, 8 ordu itxeten lantalde guztia, noiz egongo. Betxu, pro, apurtxo bat, ez daukat asko. Baina, ikusteko, zelako zapori hartzen dauen. Larainan igual gehiago, ez? Ostra! Nizuk esango, Patri? Romero ematotza, Bai, parekatu hartzen ditu biak, nahiko orekatua. Ni biak hartzen ditu eta oso goxua. Gurina ben abaritzen da, gurinan puntua, baina nik biak parekatuta esango nutu zapore aldetik. Hori da, bixaren jakuekin beste tarta bat eingo, baina momentuz holaxe. Eta bebai, hirugarren olan elementua gehixen irango dauena, izango da ur kurruskari bat. Eta horretako ingo urtu, baukat hemendik, azukria, estixa eta astigar jarabea. Astigar jarabea, igual, ez tozu nahi erostia bakarrik biko jarakada jarri bihotzazu, botatzen botzazu. Dan estiakin. Dan estixakin bebai. Olako karamelo antzeko bat erengo zonekin, da ero urrak txigortuta dauden nahi dagoeneko. Bai, hori da. Oso, no? Geixo pasatzen dako. Bueno, ni txokolate kontua, txokolatea dauzkagunez, txokolatea inguruan itzeiten etorreko naiz. Txokolatea bakizue horre aztekak eta mailak, lehen urrea bazeukatenan, horren bilezien jun baina gero urrengo bidaietan, konkistatzaia bai joan ziren horren bila, urrean bila. Baina, beraien trukerako ero kakaua erabiltzen zuten, ze kakaua beraien horre maila elite gero kakaua infusioan eraten zuten, orduan lehen gaina eran iten zan bakarrik. Gainera, ez zan gaur egungo txokolate irabiatu bat bezala. Osa zan, mingotza. Mingotza, baina gaur be txokolatean inguruan mingotzana, zepazu guzti dute, euneko 80-marrekoa, euneko 100 kakaua daukana oso mingotza da. Ez, hori kalitateen arabera. Kalitate honeko txokolatea badaudenik, nik bidaia guztietan, Txiloko bidai guztietan, beti holako gozotegi bereziren batero bidaia zautzen du, eta nik txokolate guztiak erostekoan ez, eta hor erosten dugu, erosten dituan txokolateak, 4, 5, 6, 7 euroko tableta dira bakoitza. Goi mailako kalitatekoa. Eta nik holako janditut euneko 80-marrekoak eta eunekoak ia, ahoan sartu, eta ez direla inmingotzak. Hemengo beste kalidade bajuagoko euneko 80ko bat emango zuena.
Ze horre, jente usteo, bai, kakaoa bera hautzean, bai, niko mingotza egia da, baina badaude txokolateak hor onak direnak, 90 eta gehiagokoak, ahoan sartut ez dira hain mingotzak. Eta gero ez da, txokolatea nola jamarran? Atalka. Atalka bai, baina zelan inbar da txokolatea? Zelan? Hartu, ahoan sartu. Ez da koskain behar. Ez dotein? Hora, junda! Ontxe bai. Eta txupatzen joan behar gara, arnaz hartzen duen bitartean, eta txokolatearen zapore guztiak eta horrateako zaizkio. Egia da, koskain gut, ezin duelako egon nola. Bai, baina etxien, egoteko disfrutatzeko da... Ni gustatzen zait asko, kafe utza, eta nik 180ko txokolate izaten dut, eta egia da, txokolate honak gehiago asatzen duela txokolate txarra baino. Txokolate txarra gehiago eskatzizu. Ni txokolate hona, holako ataltxo bat jaten dut. Ona bada, gehiago eskatuko zu? Ez, nik atal batek nahiko daukat, ez dut behar gehiago. Jartzen dut mingainean eta kafe bero hartzen nuan bitartean, kombinazio hori kafea eta txokolatea oso ondo juten dira. Oso ondo, bai. Eta kafeanen beroa txokolatea urtutzen doa, nasketa hori, eta, pila gustatzen zait, eta beti normalean kafearekin, kafe utzarekin, txokolatea hauan izaten dut, eta hor, txokolate txarrei eta egiten dituztena, disimulateko, txigortu egiten dituzte pila bat, eta behin txigortu eta gero, horrek, disimulatzeko, gozatzeko, hobetzeko, azukrea botatzen diote, vainilla botatzen diote, ongarri esan dezagun pila bat, eta hor, goxua. Galtze duzu, txokolatian beran zaporia, berez. Hor galdu iten da, eta gero, beti izaten da, txantxarran kontra, txarra da, txokolatia, ez jateko. Txokolatia berez antibakterianoa da, bakterian kontra lan egiten du. Txokolatia, kakaoa bera. Txarra dana, kakaoari, txokolateari botatzen zaion azukrea. Horrek egiten dio gure txantxarra sortzen dizkio, ero jaten ematen dio txantxarra. Orduan, txokolate hona jaten baduzue, egia da, gorza garbitu behar diela, baina hori denakin, eta kalte gutxi egingo digu, beste gauzatzu jaun modeño. Orduan, txokolatia txarra ez. Ni txokolatia, nire lagun Laurak, ez dago inungo azukretik jaten, eta jaten dago 189 txokolatia. Eta, kakao daukana. Eta Londresetik eskatzen dugu bat, ontxe aduanak eta dana ordaindu bitxula, ze betxunik beretxean egon nintzen behin, eta hori, postre moduan olako txokolate puxketa bat eman sostan. Eta nik ezin hauen sinetzi, horrek ez daukala inungo azukrerik. Zez, etzan hori esan dakua, kalitatien arabera eta da berez oso garestixa da txokolate hori, baina eske jaten dozu eta zato zu. Ezin dozu sinetzi, dau, benetan oso goxua. Hementxe, zigor, labeko papera, egin dut bildu gero hobeto zabaltzeko, eta hemen ingo zabaldu olako sasi karamelu hau indoguna, estixakin, astigar jarabiakin, eta azukriakin, hau ingo zabaldu, eta gainean jarriko ditugu urrak, hor utzi dotzutenak. Eta holan gero osten danean, hau laban egongo da 7 minutu, eta gero osten danean, espada itxasten. Ez ostutzen danean hori apurtu ingo zu, gero kraskatu ingo da. Kraskatu ingo da, eta geratuko da olako urkurruskari bat. Eta hau gero joango da, hori, txokolate tarta gero gainen eta apaintzeko. Beraz, ikuste duzu, pausuak euskala desente. Gozo gintza da. Gozo gintzak lana dauka. Lana bere pausu da euskara eta lana. Baina, ni igual oitxutan hau geisha bitxera pastelak eta errezak dina, dana nazi. Nazi, labera sartu eta atera eta jan. Baina hau da, hori, gozogintza putxo bat... Bueno, berez isa. Oso ondo. Orduan. Ni jarraitu kurruskari ez dagoen. Bai, honek soberan dausenez, guretako. Bota ez ditu, bengo. 7 minutu, 180 gradu. Hola beharko duzu gero, Patri? Zela? Hola, kaixo. Hola. Holan? Hola beharko duzun gero. Hola. Hola, taula. Bai. Bai? Bale, orduan jasen goizu dau, da... Era digo. Bueno, lasai, txokolatea uste duzuena txantxarra sortzen duela, Londresen eskatzen hasi behar zena, eta horrek guztiok, gauza bat. Hemen behar dauz. Tonelada. 2010ko txokolatea agian desagertu ingo da. Txokolatea baina ez da kadukatzen edo, ez da usteltzen. Bai, urte batzuk iraungo ditu, baina bai. 2050 arte, baina
Ustera jarraitzen badu, aldaketa klimatikoa jarraitzen duen moduan, dauden lehorteekin eta 2050 urterako, kakaoa urrean moduan ez, platinioa baino gehiago balioko duela. Bai, eta kriston lehorteak daude, hemendik aurrera gero eta garestia izango da txokolate kontu guztiak, ero, kalidade txarrekoa, botako dira azukre pila bat, presioa pixka mantentzeko, baina, bueno, lehorte handiak eta daude, eta 2050 uste da, bueno, kakaoa, martxa hontan, 30 urtean, espero du 2050 ni oso sartuta egotea, eta ja, guztorik eta izatea, eta holakorik espairatzea, ze mundua txokolate gabe, desagertu baino bihurtuko da oso garesti. Bai, gutxituko da pila bat. Bueno, gauza pila bat moduan, Izango da luxuzko produktu bat. Osa, desagertu ez, baina igual egin gozu, Gabona! Txokolate egontza bat, bakoitzari atal bat, eta... Eruak, ez da izer. Garai baten, azukria bebai oso garestixa zan, hemen. Eta ni akordatzen az, nire mama Juanitak, karo, ja berak, 83 urtez dauko. Eta bera itxai, gustatzen gakoan azukria pila bat. Eta azukria garai hartan, bazan, hori, luxuzko produktu bat. Orduan, bere urtebetetzean, urtero, itxen zauen kafesnia biharrian, kafesnia azukriakin, azukria isa kafesniakin. Botatzen zauen pila bat, eta azukria erosten zabien, hori, urtebetetzerako. Orduan, bueno, hori bai, guk ez, baina ezagutu izan dugu, orduan, esan dakoa, etorriko da. Ingo gure txokolate pastelan oinarrixa. Izango da olako ore auskorra, eta ore auskorrak normalean, ez dau limoia erueten. Ni bintzat ez botatzen. Eta honek bai amango dagoela. Bakizue, gosorako ero gazirako erabilial direla, orduan horren arabera. Hori da. Normalean askurrik ez botatzen inoz, nahiz eta gosorako izan, baina, bueno. Baina, limoia behitu. Bai, berez, ondo etorriko zaio. irina, gurina, ura eta arrautza, edo ura barik, arrautza barik, bueno, jendei horren arabera. Arrautza esnea, nik esnearekin iten dut, ura beharrean. Eta nik, kasu honetan, jarrikotza bai, azukre hautsa, izango da, ore auskor bat, dultzia, normalian gazixetan ez da botaten, eta limoian birrindura. Eta gero, gorringua, arrautza biharrian, gorringua bakarrik. Bueno, hiru datu gehiago txokolatearen inguruan bukatzeko, lehen tableta 1852 urtean izan, ze ordura arte eran iten zan txokolatea. Zer urtetan? 1852. Oie, nahiko berandu, Osa, eren egun. Bueno, orduan hasi ziren, koipea, manteka eta erabiltzen, asketa eta horrekin hasi ziren. Eta gero, mikroin labea asmatzen lagundu zuen txokolateak. Txokolateagatik ez bazan esan mikroin labea asmatuko. Ze zientzilaria egon zan esperimentatzen horrekin, konturatu zan, txokolate tableta baten ematen zuen normalen gainean, eta urtu izitzaiola gaiu horren onduan, pasatzen dezen den, zen letxe, orduan txokolatean lagundu zuen, era batera, eta gero, Alfred Hitchcock, Psikosis pelikulan, txokolate siropea erabili zuen, odola balitz bezala ere. Bai? Txokolate siropea. Horan iluna eta... Iluna eta... Gero, aktoreak eta zago dut, moztu urrengo eta garbitzen noanik. Hartu eta, imaginatu, txin, hori entzuten duzuenean, imaginatu txokolate siropa. Ez da inbeldurgarria. Txin, txokolate siropa. Jazta, txokolate kontuak honekin, uste du bukatu ditugula, kontua da txokolatea ia mundu guztiari gustatzen zaioela. Espero du 2050 aurrera, nik oraindik espero dut urte batzuk, askorik gehiago ez dut iraungo, baina urte batzuk gehiago irautea, eta txokolate izatea, eta mesedez, jan neurrian, naiz eta honea izan, dena bezala, asko jan eskero ez da oso. Bentzatau, txokolatia, karo, hor Hitchcock pelikulan esan duzunean, karo, txuri beltzian zan, horregatxik txokolatia emango zauen odola baina, bestela marroia eta gorrixan artean. Bueno, baina segun ze bitxo dan. Karo, baina hor pertsona, sí. Ez que ez dakiz ze pelikulatan zan, txarrenero monstru batzu zien, zan beltza odola. Bai, holan siropan testura nik ere berdin erabiltzu. Ez da ize pelikulatan zan, baina karo, hemen pertsona, sí. Beitu. Psikosis. Ez dut ikusi, Ez dut ikusi? Ez dut ikusi. Klasika, hundi bat. Bai, baina... Ni beldurrezko pelikulak, ez da beldurrezko da, baina... Eta Hitchcockenak ikusi dozu? Hitchcockenak gehiago ikusi txoriak edo? Ez dut ikusi bat ere. Ez bat ez? Ez, egia esan...
Ez dut izan inoiz zaletasun handirik telebista etxean lehen ikusteko, eta lehen zinemara jute ginen sasoi batean, olakoak esen nituen ikusten. Bueno, beti dauden denbora horrek eta pelikulak ikusteko, nik Bai, egia da, bai. pandemia garaian, egin gauen, ezagutzen duzu Billy Wilder, Ez. daulan zuzendari bat, Bai. eta komedi xanata, eta niri pila gustatzen gaten, eta nire zenarrak etzaukan inungo pelikularik ikusita. Eta egin gauen olako, bueno, maratoi bat edo. Eta ondo pasa ginen. Orduan hori beti daukotzu denbora gaixori jartzen zarenean edo bueno, etxian pasatzen dozunean denbora. Gutxitan. Egia da, bilo, lehen, bidaietan olakon baten, bidai luzea danean da horretan trenean, egazkinean, hortako ondo etortzen dira olako bidaia. Bueno, hementxe zigor jarri gotzat ura purtsu bat gehiago. Bai. Ba gure ore auskorra biltzeko. Eta gero ore auskorra daukogunean ja bilduta, boro bilduta, horrekin bidau ordu bat pausatu. Ze gurin pila badauka, orduan, hau, ontxe bertan zabaltzen badugu, bueno, horia desegin egingo zan. Orduan bie dau, apurtxo bat gogortzia. Horretarako film paperian bilduko eta oskaiura. Bai, guk jatetxetan normalean egun batetik beste egiten genuen beti ore auskorra, 12 ordu oskailu ematen genion, baina gutxienez ordu batero eman behar zaio, eta oberena 12 ordu ero emoten maizkigu oskailuan, no? Bezperan, erabek etzen modu, goizean, iluntzerako bada, goizean iten duzue, eta listo, baina guk ohitura moduan beti, eta gero, egun batzuk iraute ditu oskailuan, baina atara eta ziren gogortuta egoten da, horre arrabolarekin, down, golpe batzuk eman behar zaizkio, pixkanaka jun lan zen, eta ero, lusatu. Bueno, gaurko beste osai nagusia erromeroa izango zen, berezitasun moduen, bakizue, espezia bat ez dela, belar usaintzua da, eta normalean esan duguna, sugaldaritzan asko erabiltzen da, guk hemen, kuia eta labean derre izan duganean jarri izan diogu, haragitan erabiltzen da, gero, osasunearekin lotuta ere, betidanik erabili izan den zerbait da, honekin erreta lehorra dagoenean, arnasketari laguntzen dio, infusioan, digestiorako ona da. Ilea luzatzeko bai. Ilean dako ona omen dala, igurtzin da, ez dakitzen, hori ez dakit egia dan, gezurra dan. Eta gero, hori, zonan da, nik gehien bat sukaldaritzan, baina hemen, gure inguruan pila bat aurkitzen da. Nik, ez dakit, gure amak etxaurrian dauka, han Durangon, hainbat eta hainbat baserri, kale eta inguruetan, errez azten dan zerbait da, ez dauka zaintza hundirik behar. Eta espasari ebesta oso abilako lan, gauzak azten etxien, igual albaka, martorrexa eta horrek badia putxo bat delikatuak, baina erromeroak gogorra da, eta azten bozu lan etxeko balkoitxuen, listo. Eta balkoian ez, baina... Balkoian ez, lehioan. Hor guztako, nola da, nik daukat gustatzen zait hortzea, hartu txorta bat amari lapurtzen diot, eta armairuan, erropa tartean, kriston usaiko xoa. Usain emoteko. Labanda hemen ez daukagu, erromeroa bai, balio du. Bai, goia zau, ordu bat pausatzen. Labekoa bai atarako dugu eta jarraitzuko, errezetia itxen. Betxu hementxe dago ore euskorra, ja. Bilduta, hori da. Eta, irina purtxo batekin, engau lusatu, oinarri moruan jarteko. Gero gainean txokolate krema, engau. Eta, gutxinaka. Hori bai, Patri, proposamen badauka zuretzako. Esan. Ni bigarren errezeta moduan, gaur, bere garaian esan zenian, txirlak ordinen aizen ituela probatu, eta txirlak ekarri jo. Orduan, hau labera doa, gero. Bai. Hori egiten den bitartean txirla jango itugu gaurrena eta ero txokolatea. Igual bai, Ero bestela, biak batera, eta egiten dugu hemen kombinazio mundia zoragarria papatean aurkitzen dugu. Olako dastaketa bat? Ez dakit, agian txirlak eta txirlak ordinak, itxasua, uneko eunean hor, eta txokolatea, kristoan asmakizuna da. Probauko, engo probia. Lehenko txirlak jango itu? Esara usartzen, Ez naz usartzen. Pizkat esperimentatzea gustatzen zai. Baina gehiegi, ez. Betu, oin, otzaian, eta lauan, daukagu urtero, ikastolako gelan ikasi genduena, urtero batzen gara eta baskari bat egiten dugu. Normal izaten da, otzaieko 3. asteburuan, aurten otzaiako eta lauan.
Eta, bueno, azkenin urteetan txokoan da niko sinatu. Eta lemonien jarri nien, A ber, zen nahi duzu, proposamen zerbait klasikoa, ero esperimentatzen utziko diazu zuekin. Eta gehiene jarri datu, guri gauza berria probatzea gustatzen zaigu. Eta zein biozu? Ba, oraindik ez du pentsatu. Egia esan, bueno, pentsatzen nahi nintzen, Olako txirla gordinak erromero eta txokolate lurrinarekin prestatzea, baina ez. Agian postrea gustatzen bazait, utziko du bukarerako, baina bestela klasiko eragunez. Hau lehenengo labara sartuko, hori 15 minutu egongo da, gogotu. Oinarriak osinatzen? Hori da, oinarriak osinatzen, 10 minutukin bai, ondo joango gara, eta hori, nik azkenean eskuakin endo, azkenean horiak daukak gurin pila bat, eta puskatu leike oso errez horregatik hausten da oskaioan pausatzen, eta gero, ez dau bihar olan moldia igurtzia gurinakin, ze horiak bertan dauka goipe pila bat. Orduan hau, 10-15 minutu, 180 gradutara, eta betegarrixak ingo. Oso ondo. Berez, bakit hau txantxasala, baina zeko zino biozu. Ez benetan, ez du probat orainik. A ber, seguruenik txalmasaiakin zerbait ingo didala, bigarren moduan, ez dakidan eitea agian, egin nuen hemen, goratzen zapatri, bustana fuarekin barruan, nola egin nuen. Hori, baina masaiakin egitea, ze lan gutxiago emango dit, eta aragi gehiago bat aratzen dut hortik, eta presioan antzeko aterako zai. Lehengo moduan, agian, ez dait, datorren astean ingo izudan errezeta bat, esperimentatuko zurekin, aste artean hor daukat asmoa iteko horrelako patata tortilla bat izango esan moduan, oinarrian kipula, piper berdea patata, ondo erregozi patata tortilla bat, eta gero hor makaiagoa sartu, eta itzalizua. Gero desegin makaiago hori, eta horrekin hor dauen olioan pil-pil bat egitea. Eta hori, arrautza galdarrestatu batekin, patata tortilla antzeko zerbait, makaiagoan izango zen kasu honda, baina, berritua, erolako zerbait, hori sarrera moduan, hori kuadriako indie behin eta asko gustatu zitzai. Horretik ekarri dizut, Ez diek eixatuko. Ez indiek eixat. Eta, ez dakit, esan buelta batzuk ematen nabil. A ber, esan die bai, kapritxorik badaukazu Eskatu. Kapritxoa bai, baina zuri esateko modukoak ez. Olako, akizu... 75ko diaz, jente hauek, olakoa die. Hementxe, esne gaina, infusionatu dugu erromeroakin eta laranjakin, eta ointxe ingo hemen txokolatia urtu. 250 gramo. Honek ontzak oso ondo dauz, zebitxu. 10 gramo markatzen dutzu, orduan bakitu zen badaukan. Zer askotan, pixuakin ibili biharrian, eskatzatzu 270 eta holan, bitxu bakizu. Eta otolenjik honen inguruan zer esaten du? Hau esaten du erabiltzeko txokolate hau? Hau bereziki ez, baina bitxu otolengin errezetak badauka pausu pila bat, Bai, ze gaur egia da, otolengin inguruan izango du pixka bat, ez? Ez bada ondo ataratzen? Bere kulpa. Botako txaberrua. Hombre, a ber, 1918 urtean Cordon Bleu, Pariseko Cordon Bleu eskolan ikasi zuen, eta geroztik, famatua egin zen, Cordon Bleu ez da... ez Parisekoan, ez Londresekoan ikasi zuen honek. Eta 2002an, lehenengo jatetxea jarri zuen, Notting Hill. Notting Hill pelikula tinik usteok egin. Han egon nintzen ni. Bere jatetxean? Bere jatetxean egon nintzen. Bai? Bere jatetxean egon nintzen iraian. Eta? Oso ondo, oso ondo, guztau jaten. Jangauen olako eguneko menua, edo, sana. 28 eurotan, eguneko menua. Bera, ze hon bida, bera etxien hori bere liburuak idazten, edo ongo da... Ero programak iten. Nik egin esan, otolinje, jatetxe honek fama izan zuen, ze orduan ekialde hurbileko resetak eta gaur egun niko ohikoa dira, baina, garai hartan jatetxean niko berezi izan zen, eta fama handia lortu zuen, eta nik egin esan, otolinje ezautzen dut, Espainiar kateko bigarren katean hor... programa zeukan? Zeukan bota zuten denboraldi baten bere bidaia programa bat non herrialde ezberdinetara joaten zen, hangoekin da hango errezeta bat bere erara moldatu egiten zuen. Baina, hango ekoizleekin dagoten zen aurren, ez da gizar, eta programa egin polita zen, gustatu zitzaidan niri, eta han kozinatzen zuen, baina bere antzeko berzioa, holako bertako errezeta klasikoena. Eta polita izan zen, ikusten nituen beratalak, eta gero egia da,
Telebizio Espainiarrak ere baduka gure ETV-ko nahieran ere, eta aukera dago gerora ikusteko horrelako programak, eta politak gustatu zitzaizkidan. Eta horregatik ezagutzen nuen sukaldari hau, bere liburuak eta... Nik beti liburuengatik, egisa esan. Beti liburuengatik eta gero, liburuak erosi gustau da, bere janari xabe bai asko gustatzen gaze espezia pila bat erabiltze ditxu. Be bai da, barazkixetan eta, nahiko... Bai, bera egia da, bera definitzen du bere sukaldaritza oso zaporetsua bezala, eta gainera da, errezeta batean dauden osagai guztiak denak nabaritzea nahi du. Hau da. Ez ditxula estaltzen gaztakin edo... Hori da ez, eta zerbait ez diona ezer emango errezetari ero, ez dana nabaritutuko gero bukaerako emaitzan, kanpora. Osagai bat baldin badago gero, ez dio ezer ematen, ez dit, agoan gero ez du nabaritzen, ero testuragatik, ero zaporeagatik, ero ez du errezetan jartzen. Eta testurekin asko gustatzen zaio jolastea sukaldari hori. Gustatzen gatena otolengina, da, behitxu, liburu batzuk eroste dituzu, errezeta pauso jarraitzen dozu, eta esate dozu. Hau, ez da ataraten. Baina bere errezetak probadu ditxu denak behintzat, danak oso goxuak. Hemen ina, lan, oindala, ez dakit fanzan aztian edo, ez dakit segunetan bizina zen be. Horako panakota batzuk, mangoakin eta mendakin. Hori bere liburu batetik atara nagoen. Ez que justo urte betetzean oparitu zuztien bere liburua dulce deitzen dana, sweet, hau da, gozoak. Dena gozogintza. Dana gozogintza, eta hau, bertatik atara dut, panakota horrek bebai, berak panakotak albakakin itxen zauen eta marrubisekin, nik, menda eta mangoakin. Eta errezetak, behintzat hain danak, momentuz, oso goxuak. Ontxe ingo gure tartako betegarrixa. Horretarako arrautzak, hementxe azukria, eta ontxe txokolate urtua. Jarriko, labekoa, atalaten danien edo, oinarrixa listo dagoenean, hau botakotza gainetik, eta beste 20 minututxo edo ingo erre. Bai, hau azkenean da, oinarrian budin batek, flan batek daukana. Arrautza dauzka, esnekia dauka, eta ero zaporea ematen kasu honetan, txokolatea, egin aldu kakaoarekin bakarrik, honekin zeagoa geratuko zen, txokolatearekin egin dago, labean, zeatik hemen komeni da bai, orea euskorra lehenango kozinatzea, ze bestela honek daukan behar duen denboragatik labean, geratuko zen orea euskorra gordina, eta gero gainekoa kozinatuta, Orduan, hor beti komeni da, lehenengo 10-15 minutuko lako zaten dana, txurian, sukaldaritza mailan, izango zen txurian erre, labean erre, txurian, eta hori da beti oinarriak eta lehenengo labean erre, eta izaten bada oinarri tarta honek eramango balituzke bertagoz minutu ero gehiago labean, ez zetan kozinatu beharko. Eta behitxu, hementxe daukau gure ur kurruskaria, ja paperetik atara, eta zatitxu itzen duguna, orduan, gero izango da, horia egia dagoenean, hau bota, erre, eta gero ataraten danean, kakao hautza, hau gainetik, eta lehen egin dugun erromero kurruskaria. Goiz itxoiten, minutu bat, labekua bukatuta egon arte, eta gero, engo. Txokolatia distiratxu, ora euskorra prest, beraz, ontsi izango da. Bakitolan, igual zailagoa emoten zauen, irakurri dutenian laburpena eta konta dutzutenian zeintzu ziren pausuak. Mea gero, berez, simplia da. Pausu asko baina errezak die. Bai, oso simplia da. Da lana dauka. Baina bestela. Lana, nahi duzan, hemen, tarta bakarrik egitea nahi baduzu. Ja tartarekin nikua, orea euskorra eta betegarria. Hor errezak izan di horrek. Gero, bai, hartu zu, gero urrak karamelizatzen, eta horrekin pixkal dana, baina beste guztia, bestela ez da hain. Hain. Ez. Eta hemen osagaiak jarraitxugu, ni labetik bueltan atorrenean, zigoraziko da bere errezetiakin. Bai. Ez da, beraz, hau, 20 minututxo, 180 gradutara, eta bitxartian iturri eta jauna usten do... Bai, nik egurra emango diotone. Bere errezetia kontatzen, zein biozu? Bai, nik ingo ditut txirla batzuk, barazki
barazkiekin, ere izango da txirla gordinak azkenean, da ingo dio olako, ohe bat beharrean, txirlak izango dira ohea, eta gainean estalki bat, barazki ezberdinekin eta olako ospin olio batekin bukatuko dugu. Kontoko zut nola ingun, oso erresa da, txirla guzti dituzue, goi-mailako txirla ekarri txugula. Haundixak, Bai, errezeta hau egiteko, tamaina berdin da, egia da, handiekin erresago eta politxago zekero gainean barazkiak eramango dituzte, baina kalitatekoak izateko. Nahi dut esan, hemen ordaindu den behar da. Edozein txirlakin ez, gordinek jan behar ditugu haue. Orduan kalitateko txirla batzuk behar ditugu. Orduan, nola egingo du? Lehenbizi, azenarioa, porrua eta kuiatxoaren azala txiki moztu eta ur berotan galdarreztatuko ditugu segundu batzuez. Atera, ostu ingo ditugu eta erengo dituguna. Txirlak ireki, oskolaren erdia kendu eta erdi horre, aragia daukan erdiaren gainean barazki o estalki bat jarri eta ero ospin olio bat gainetik piperbeltza bota eta listo. Ez dauka beste zer. Oso erresa da. Orduan esan dako, lehenengo ingo dituguana da, barazkiak ekarritu kasu enten porrua, azenarioa eta kuiatxoa, eta hauek ingo dituguna da, txikitu, txiki, oso txiki aldugun txikien. Hemen nik ez dut gomendatzen robota erabiltzea, ze batzuk bakit, ze robotak daukat, eta azenarioa eta kuiatxoa, ura ateratzen die pila bat eta txikitu egiten dituzte. Orduan, alden txikiena, igual batekin nahikoa izango du, baina, Bai, joango gara ikusten. Honek txirlak zigor bakizu haundixak dien, lerdetsuak, horiak, japoniarra, bakizu ze... Haundia, txirla erraldi. Ikusten die, holan tamainoa bai badiela... Bai, ez die bilbokoak, ez... Galiziak badie, ez? Suposatzen dut, bai. Ez dio galdetu bitu, peskateruen hundik gazte ditu, suposatzen du baietz. Bai, txirla haundixak berez, galiziakoak die eta merkataritzan asko erabiltzen die, ze uretan, holan uretatik kanpo, esan dezagun, asko irauten daue. Orduan horrek itxen dau, oso egokisa arraindegira eroteko, da gero etxireta jateko. Ze adibidez, gero dauz, beste batzuk dielak, honek, txirla lerdetsuak, babosak, deitzen dienak, eta horrek oso denbora gutxi irauten daue uretatik kanpo. Beraz, horrek izan bidie, hartu eta isa segitxuen jan. Orduan horrek, merkataritzara ego da holan saiauak izaten dira. Eta aldala kusinatuta bai, ez? Segituan hartzen baituzu edozin txirla, hori bai, komeni da beti txirlak eta holan, ura gatzakin, itxasoko ura espaldin badukazue, ura gatzakin nahasi, eta izatea ordu erdi edo gutxienez, bakizu beti area botatzen dutela pixka. Orduan, espaitu nahi jan horrelako txirla kurruskari batzu. Hori da. Aukeran, utzi horrelengo, pausatzen pixkat eta botateko beraien areak. Bai, eta gero dauz beste batzuk dira txirla horiak, era horrek bai, ez diela komeni holan gordinik jatia, ze testuria bebe da, holan apurtxe bat igual gogorra edo fuertia orduan hori komeni da beto saltzean eitxia. Eta gero japoniarrak, ontsa ja, japoniatik kanpo bai, leku, toki guztietan azten diela. Galizian baki japoniarra badukatela, barietatea, claro. Berez oso merkia die horrek, eta azteko errexak, eta horregatik kalitatea ez da honena, lehen esan duguna, igual, erresta hontarako japonerrak ez erabili batzuk onak, baina, bai badauz, ez olan saltza bat eitxeko edo... Ero, arroz bat txerrelakin, azkenean, nahi duguna, arroz batean, ez, zapore amatea. Bitu, gaur justo garatzen hasi baino leheno, Aitorrek, kamarak erakutzi argazki bat, legunean prestatu zituela arroza txirlakin, da Aitor da nire gure etxeko etxea bezala. Txirlak arrozakin ikusten zienan, arroza gutxi, eta etxean hasi behar nahi egia esan, txirla gutxiago botatzen, ze gutxi batzuk, ez dut esaten gutxi, baina neurrian, gutxi batzuk zapore ematen diote arrozari, eta gu etxean oso arrozalea gara, eta ero horri biltzen gara arroza bilatzen, eta txirla asko, eta batzutan, garbitzen ibili bazara, eta arroz gehiago bota behar dio. Ni pia gustatzen gata arroza holan txirlakin, eta mojojoiekin. Mojojoiekin ikusgarria baita ere. Pia bat. Mojojoia dira muskuilua guretzako bizkaitarrentzako. Hori da. Ez dakizu nuentzako. Mojojoia. Eta gipuzkoarentzako... Guretxe beti mojojoiak izin je. Bai. Ni algortara joan nintzen lehenengo aldiz bebai, holan mojojoiak esaten zabin, da nik zera hau. Ezen nukan entzun da inoz? Ez. Nik arrazaten ez. Gaina tigriak hori egin dugu berba noizpaitz. Tigriak niretako die, hau da, musuien kroketak. Eta eurendako edo getxon algortako portu sarrien eta tigriak eskatzen mozu, muskuiek tomatieken. Tomate saltzieken. Bai, hori bai. Eta nik behin eskatu nahi, tigre batzuk, jo, zelako, holan, ez dakik gogua dugu jateko. Eta emon sostien horrek.
Pikante, hori bai, tomatiakin, baina pikante. Bai, pikantea. Horregatik bedietik repixkat hori lako, Eta ikusi oso, txirlekin da muskuioekin da, honeikin egondan arazua Gabonetan Galizian. Ze pasada ba. Ba, egon zala, euritia, pila bat, eta orduan horrek eragin zauen itxasuan gazixai. Eta orduan... gozatu inzan ura. Karo, gozatu inzan, eta txirla pila bat eta itxaski pila bat, hilein ziren, eta guztiz ondatut. Eta hori gainera gertatu zen, 22-23 inguruan. Hau da, Gabonetan, horretik itxaski geixen jaten dien egunien isa. Orduen, izan dak oso kaltegarri isa. Euren ekonomian dako eta danan dako. Guk itxaski, txirla jan genituen aurten eskatu ziaten, iaz plantxan da jan genituen, aurten horrelakoak saltza berdian. Eta bai presioa, esaten duzuna, urteroko legez, bai, Gabona dira, eta ez da izer, baina, bai, garesti zeuden. Hemen noa, zenaria txiki batekin neikua izango dut, behar ditugunentzako, eta oin, porrua ere, atal zuria hemen, kasu hontan, hemen xamurrera erabiliko du, eta gero esan dauka, kuiatxoa erabiliko dut, azala bakarrik, kanpoko aldea, ze hemen pixkat izango da bai, zaporekin jolaztea, baina kolorekin baita, ez? Orduan ningo du, olako, abertzalea esan behar nuen zerbait, baina laraina daukagulako, kolorante gorri bat bota eskero. Haulen esan dako Hitchcocken pelikula izango bazan zuri beltzian, bai, bai. Esan abarituko, horre berdin izango zen zeinera hiltzen duen. Bai. Bai, baina niko irish geratu zaigo, niko irlandarra geratu zaigo. Euskalduna baino bai. Bai, baina, bueno, ikusiko zuek ero, zapore aldetik eta itxasora eramango gaituela. Eta hemen be badaukagu pixkat, ez? Itxasoa eta mendia errezeta ondan, ez? Baratza eta itxasoa. Eta, baratza oin txikitzen nahi naiz. Kuiatxoa ondo garbitu, ze kasu honetan esan dakoa, sal erabiliko bakarrik, honekin nik uste dut nahikoa izango dula. Eta hemen, kanpoko alde fin, lehenko beti oinarri bat, eta ero, azala erabiliko du. Eta hau ere, fin moztu, eta galdarreztatzera, gordin ikutuak entzeko, azkenien, ez dut egoziko, gehiagi ez dut egoziko, eta ingo duena da, pixkat, gordin ikutuak kendu. Gordina bebai, hau, kuiatxoa jateko aukeria badau, Horan, fin jaten badozue, ez da, ze baduz barazki batzuk adibidez, izan laikena ez dakit, kuia, edo izan laikena... Patata, edo hau, alberginia, horrek gordinik ezin diela jan. Normalian, kuiatxoa bai, oitxuria dauko beti kosinatzeko, egosteko, baina, olako karpatxo fin baten bebai, jateko aukeria badau. Beraz, igorrek ingotzena da, zapore hori kentzeko, gordinara, baina... Patri, hau, lehen egiten duzu, tigreak tabernan dezta izer, Manchesterren ireki duten taberna hori, funtzionatuko zuen Euskal Herrian? Alkoholik gabeko taberna bat ireki dute, tipo hau, jabea, alkoholarekin arazoak izan zituen tipo bada, eta honek duela 3 urte ireki zuen, eta hasieran jendea esaten zuen, horrek, hemen ez du funtzionatuko, ez? Alkoholik, edaria alkohol gabekoa dira danak. Bai, ze Manchesterren da erretzuma batu bai guztara jatea, daro lotzen dugu hori garagarroarekin, futbola, whiskyak eta ez da izer. Ba ez, eta antza, oso ondo da, eta berak esaten du, ez, hau, jendeak uste dudala bakarrik, alkohola usten ari dira jendean dako, familiak, umekin, ez, denentzako da, beste aukera bat da, azkenean, ez, nik suposatzen dut, duela ez dakit zenbat urte izango zen, Euskal Herrian montatu zuten lehenengo jatetxe veganoa. Eta batzuk esango zuten, aizu, horrek ez du hemen funtzionatuko, eta segatik ez, beste aukera bat ematea da, beste eskaintza ezberdin bat, eta antza, oso ondo omen doala, eta ez dakinik hemen funtzionatuko luke, hemen egia da, jendeak beti ez lagunekin batzen da sozializatzeko, alkola, zorionez ero tamales, zoritxarrez beti hor tartean egoten da, baina bueno, Manchesterren honek funtzionatu duela. Ekarriko, algortara igual. Ez dakit lagunen artean komentatzen egoten gara, betxu, konfinamendu garaian, itxen gaben sozializatu asko, pasio bat emoteko geratzen ginen, edo bakarrik kafetxo bat hartzeko, baina gero bueltan da berriz horreko itxuriak betikoak eta
poteuan geratzeko bakarrik, ez? Isa, lagunen artean. Orduan, nik horre gauzak botatzen dut faltan, eta egoten badaulako tabernaren bat, betxu, nik hongo nintzen nintzen. Aukera da. Gatza pixka bat, eta esan dakoa, oin, minutu bat utziko diogu. Eta gero, ezerrez jungo nahi zauek irekitzen, eta azkenean, behar diguna da, txirlak irekitzeko, ostrak irekitzea baino nahiko errezagoa da. Hemen, hartu. Baina labana gona auki bida behintzat. Labana, igual ona baino, hemen gehiagik ez duzuen amaite, eta alde batetkoa, gero bestera eramango dugu, haragi guztia. Hartu, ura aldala, ez dezagun galdu, hemen botatzen duen ura hori da itxasoa. Eta zigor, zuk normalian txirrak eta itxasunean, kosinatzen dozunean badauz batzuk ez diela zabaltzen. Horrek txarrak die edo, bueno... Hila daudela izaten da normalean. Eta, karo, oin jakiteko... Baina ez beti, segun zenba denbora izan duzune irakiten. Baina oin ez daukotzu aukeria, karo, jakiteko. Honek ondo itxita daude, eta badakitez. Eta bestela zein da usaia gati. Zura zei, txirla bat txarra bada, usaiak esan gaizu, Pako, niri esan. Txarra nago. Orduan, utzi guzu, hau ja atara ingo du. Ingo duan iragazi, urrotzetatik pasa, eta ero ospinolio batekin. 3 goiarakada olioanak, bat ospinana. Eta gatz pixka batekin nazi, eta hauek irekita dauzkadanean danak, etorriko gara, jarriko digo oe bat, estalki bat barazkiena, ospinolioa gainetik, eta ero, ezaztu, txokolate tarta daukagu. Bueno, hemen show cooking'a 4 eskutara. Hori da. Biteli, hori zer, listo, ez? Bai, hau listo dau, tarta hotza dau, eta ointxe kakao hotza jarrikotzat gainean, apurtxo bat politxa baiteko, eta apaintzeko. Eta ni bien bitartean ikusi zuen, irekitu txirla guztiak, hauek aldarreztatu, eta oin, barazki, estalki bat, hemen ospinolioa gatzik ez dauka, zeratik ez, hemen daukadako txirlak irekitzeko erabili duan ur guztia, eta honek emango dion zaporea, izango da ikusgarria. Oin ingo duna da, ondo nazi, ospinolioa, eta koiara batekin, ondo ingo ditu pixkat, eta piperbeltz ikutu batekin, gure txirlak, listo. Oso ondo. Txak. Nik hemen bai jarri gotzat balen indogun ur kurruskaria, eta azkenean erromeroa betxu. Holan geratzen da, gogor, eta nik probau dut, ez jatazko guztau. Ez dut guztau. Beraz? Apaintzeko bai? Apaintzeko bai, baina jateko ez, beraz ez dut jarriko. Holan, minimalista. Otolengeri dituko dio esaten, otolengi, zure erromero kurruskaria. Eta hemen dazkazue, gure txirlak, barazkiekin. Piperbeltz ikutu bat, eta aurra. Oso ondo. Ze ona. Eta hau goiaratxo batekin edo lan eskuakin bertan? Hau, eskuakin nik hartu, nahi duzun tamainakoa. Ez du gordini gainera sekula proba hau? Bai, a ber, gero nahi mozu bat horre utzi izki dio batzuk ezer gabe. Behitu, lehen jandi jut, barazki gabe eta barazkiekin, eta aukeran, barazki gabe, oza, itxasoan ego dugu, zedero bai, nabaritzen da, txirla, baina, barazki gabe, hauek, kalidade ontakoak. Ba, bitxu, aukeran dugu eta errezeta motza ugatarako jatzea. Eta hain postrea. Eta ontxe postrea, hau da gure, txokolate, laranja eta erromero tarta. Zabezkatxo bat. Nahi baduzu ur kurruskariakin edo, gabe. Honekin nolan da holan txirra zapore hartuko dira? Ez dakit nik, hau izango da... Guala oso ausarta. Ausartegia. Ego xua. Txokolatea beti ondo, eta... Eta erromeroana... Nabaritzen zaio, Nabaritzen zaio, baina... Ikututxo txikitxo bat. Ikututxo bat. Oso osoa, eta, bueno, hemen daukazue, bi errezeta berdi, ezberdin, eta zuen etxean prestatzekoa. Bihar, ostegun biralak. Hemen izango gara, bihar arte.